Gernika Lumoko Arin atletismo taldeak 2020-21 denboraldirako izena emateko epea ireki du eta Gernika Lumoko eta Urdaibaiko udalerrietako bizilagunak animatu nahi ditu kirol proiektu honetan parte hartzera. Egun 200 pertsona inguruko osatzen dute taldea, gehienak haurrak, nerabeak eta gazteak dira, baina helduak ere badira, asko gainera. Aurre benjaminetan hasi eta veteranoak arte, alebin, kadete, juvenil eta senior kategorietan banatzen dira taldeak. Kategoria bakoitzaz, kirol teknikari eta prestatzaile bana arduratzen da. Entrenamenduak iraileko lehen astean hasiko dira eta ikasturte amaierar arte luzatuko dira. Gehienek running modalitate ezberdinak, fondoak, erdifondoa, abiadura eta hesiak aukeratzen badituzte ere, nahi duenak bestelako modalitateak ere entrenatu ahal izango ditu. Hala, jaurtiketak, xabalina, mailu jaurtiketa, pisua eta diskoa, nola jauziak, altuera eta luzera jauziak. Halaber, lehiatu nahi ez duten heldu eta veteranoentzat eta besterik gabe korrikan ibili nahi dutenentzat ere, entrenamenduak antolatzen ditu taldeak. Astean birritan lagun taldea biltzen da eta taldeko koordinatzaileak gidatuta korrika egitera irteten dira, bakoitza bere erritmoan eta nahi duen distantzia bakarka edo taldean. Izena taldearen web orrian eman daiteke atletismogernika.blogspot.comen eta zalantzarik izatekotan atletismogernika@gmail.com helbidera bidali mezuak.